Que saskeles! Izenburua jarri zion Jose Arruek beirate honi. Ke freskaz edo ke kotxinaz adirazteko erabiltzen omen du Andrak saskel baskismoa hemen. Arruek beren lanetan Euskal Herriaren ohiturak eta eszenak irudikatzen zituen maiz. Eta beirate honek kostumbrismoaren eta modernismoaren arteko orekan oinarritzen da. Euskal kostaldeko herri bat irudikatuz, Eliza Ohorratzien ondoan, hondartza ondan beirate honek anekdota bat baino askoz gehiago erakusten du. Bi munduen arteko talka, bizimodu zarra modernitatearen aurrean, tradizioa eta liberalismoa, landa eta urbia, erlijioa, laizismoa, bertoko pentsamoldea eta kanpokoa. Baina nagusiki, azken hamarkadetan emakumearen rolari dagokion aldaketa kulturala. Bazterretan itsasaldeko elementu batzuekin apainduta dago. Arrainak, tortokak, sirenak, Ringat Granel eta konpainia enpresa katalanak ekoitzia. Beirate hau urte luzez, oharkabian, egon zan Bilboko Euskaldegi batian, baina gaur egun Arte Ederren Museoan ikus daiteke. Museoaren bilduma propioan beirate baten lehen agerraldia. Horiek bai lotxagabiak!